Kaixo, Xabier Urdangarin naiz, Astigarragako alkatea. Mezu hau, bideo hau da Astigarragako neskamutilentzat. 14 urte baino gutxiago dauzkazuen neskamutilentzat. Berri on baten nahi dizuet. Bihartik aurrera, atera izango zarete kalera, ordu betez paseo bat emateko. Heldu batekin, jakina. Baina ordu bete paseo bat emateko. 6 aste egin dituzue, etxetik atera gabe. Badakizue, COVID-19 izena duen gaixotasun bat dalata, etxean egon behar izan dezue, egon behar izan dugu. 6 aste, eta egia esan gogorra izan da, luzea izan da. Baina 6 aste egin dituzuelako, eta neurriak ondo bete dituzuelako, orain gauzak hobeto doaz. Eta aukera daukagu, baimena daukazue, bihartik aurrera ordu bete kalera ateratzeko. Beraz, aprobetxatu. Herria ikusiko duzue lehen bezala, baina agian taberna batzuk, denda batzuk itxita daudela konturatuko zarete. Kalean jendea, pertsona batzuk, maskarilarekin ikusiko dituzue. Baina ez izutu, gauzak hobeto doaz, eta poliki-poliki gauzak hobeto joango dira. Oraingoz, aukera daukazue ordu betez ateratzeko, eta Astigarragan zehar ibiltzeko, jolasteko, haize pixka bat hartzeko. Aprobetxatu eta gozatu, ondo pasa. Laster arte.